Bueno, hasiko gea. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko etorri zareten guztiei, bereziki mailan nire aldamenean daudenei, etxean zaudetenei ere, bakite aizeatela etxetik jarraitzen mai ingurua. Eta, bueno, gaur Martin Ugalde foroan heldu nahi izan dio trantsizio ekologiko energetikoaren gaiari, ez? Azken aldian pilpilan dagoen gai bat delako, eta, bueno, hor hartuko dien neurriak eta hartuko dien erabakiak baldintzatuko dutelako, edo eragina handia aukiko dutelako gizartean eta jendearen ganez. Bueno, hiru ikuspegi ekarri nahi izan ditugu, ikusten duzutenez, alde batetikan agintariena edo politikariena, hortarako ekarri nahi izan dugu Nafarroko landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilaria Itziar Gomez. Bere aldamenean ekarri nahi izan dugu zientziaren ikuspegia, eta hortarako gonbidatu dugu Unai Pascual, García de Azilu, eta gizartearen eta herri mugimenduen eta gizarte mugimenduen ahotsa ekarri nahi izan dugu ere, eta horren ordezkari edo, kasu honetan, Lorea Flores Companys ekarri nahi izan dugu. Orduan, nik ingo detena da beraien aurkezpen txiki bat, eta printzipioz formatua izango da beraiei hitza ematea, aurkezpen bat, azalpen bat egiteko, pixkat bakoitzaren ikuspegitik gai hau nondik nora edo ikusten duten. Eta hori bukatutakoan edo, ja zabalduko genuke pixka bat gehiago eztabaidaren momentua, ez? Orduan, Itziar Gomezi emango diot aurrena hitza, Itziar Iruñan jaioa da, 1975ean, gero Abaiko ordezkaria da gobernuan, koalizio gobernuan, geroa Sozial Berdeak alderdiaren bultzatzaileetakoa da, psikologia ikasketak egindakoa da Euskal Herriko Unibertsitatean eta haurrezkuntzako teknikaria, ez? Bera agintaldian onartu du Nafarroko parlamentuak alderdi guztien babesarekin klima eta aldaketaren legea. Zeinak besteak beste helburu moduan jartzen du 2030erako 155 gutxitzea berotegi gasen isurketa. 1980ekoan aldean klima aldaketari nola 1980ekoaren aldean 2030erako. Klima aldaketari nola aurre egin eta trantsizio ekologikoa nola bideratu azalduko digu bere ikuspegiz beste beste Gomezek gaur hemen. Ondoan dakagu Unai Pascual, ekonomia ekologikoan doktorea da Unai. Azken urtetan nabarmendu da bereziki bere lan akademikoarengatik, Nazio Batuen Erakundeko IBES biodibertsitateari eta ekosistemen zerbitzuari buruzko gobernu arteko plataforman aritzen da, eta Ikerbasqueko ikertzaile eta BC3 klima aldaketa ikergaiko kidea da. Azken urtetan, esan bezala, hainbat lan egin ditu, ikerketa lan, pixka bat biodibertsitatearen eta klima aldaketaren gaiaren inguruan. Eta azkenik, Lorea Flores Companys, Euskal Herriko Greenpeaceren koordinatzailea da, arduraduna da Lorea, berez Iruñan jaioa da, baina Lesakan bizi da. Biologoa da eta EHUren ibaien ekologia taldearen ikerkuntzan lanean aritu zen, eta baita ere Frantziko nekazaritza ikerketarako institutuak senperen daukan egoitzan. Eta, horiek esan da, eta aurkezpen horiek eginda, eurei emango dietitza, pixkat, gai honen inguruko euren ikuspegia azaltzeko. Beraz, Itziar, zure lehenengo hitza. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, lehenengo eta behin esker ona adierazi nahi diot berriari, eztabaidagune honetara gobindatzeagatik, ez? Plazer handia esan dudan moduan nekatuta gaude egun horretan eta ordu honetan, baina hori esan da, plazerra da zuekin, guztiekin klima eta ekologia krisiari buruz gogoetak partekatu ahal izatea. Ziurgabetasun handiko garaia bizitzea egokitu zaigu,
krisi energetikoak harrapatu gaitu bete-betean, Ukrainiako gatazkaren eta horren deribatu geopolitikoen ondorioz areagotua, eta larrialdi klimatikoaren eta testuinguruan. Aurrean dugun ingurumen erronkak, lehengaien eskazia, diversitatearen galera, lurzoruen degradazioa, klima aldaketa, egungo eredua aldatzea eskatzen du, argi daukat, eta horretarako gizarte osoaren konpromisoa eta implikazioa beharrezkoa da, hau da guztiok nola edo hala interpelatzen gaitu, norbanakoak, enpresak eta administrazioak, eta beti ere administrazio publikoen gidaritzapean edo gure administrazioen bultzadarekin, administrazioak aldaketa hori bultzatu behar du. Orain arte, etengabeko hazkunde ekonomikoa izan da eredua, baina argi daukagu, lehengaiak mugatuak dira, eta bizi kalitatea neurtzeko beste parametro batzuk bilatu beharko ditugu, Erronka zein da? Nola bizi beste modu batean hobeto bizitzeko ere, Eta, ibilbide horretan, Nafarroako gobernuak larrialdi klimatikoari erantzuteko duen konpromisoak, transizio ekologikora bideratutako politikak, errealak eta praktikak aktiboak abian jartzean datza. Nafarroak ekin dion bide honetan, helburu zehatza jarri dugu, ekoizpen, ekonomia eta kontsumo ereduaren aldaketa finkatzea eta bizkortzea. Alde batetik, subiranotasun energetikoa lortzeko, gure kontroletik kanpo dauden gorabehera klimatiko eta geopolitikoen aurrean erresilienteagoak egiten gaituelako, beste aldetik gizarte eta ekonomia deskarbonizatu bat gauzatzeko. Efizientzia energetikoan, aurrezpen energetikoan eta justizia sozialean oinarrituta, izan ere, transizio energetikoa abiatu dugun honetan ezin dugulako inor atzean utzi. Gainera, dakizuenez gure eskualde industriala eta esportatzailea da, eta beraz Nafarroa kanpoko faktorekiko duen mendekotasuna murriztera behartuta dago, egungo krisi energetikoarekiko mendekotasuna esaterako. Datu bat, Nafarroako energia kontsumoa per capita estatuko altuenetako bat da, garraioaren eta industriaren ondorioz, bien artean kontsumoaren 75%, garraioarena 40% eta industriarena 35%. Transizio ekologikorako helburuak lortzeko, foru erkidegoa hainbat tresnaz hornitzen joan da, besteak beste klima aldaketari aurre egiteko klina izeneko ibilbide horria eta transizio energetikoa bultzatzeko 2030erako Nafarroako energia plana. Estrategia horiek aldi berean Nafarroa Green transizio ekologikorako gobernu estrategiaren barruan txertatzen dira. Nafarroa Green estrategia transversala da eta gure lurralde guztia hartzen du gainera klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko foru legearen arau babesa du. Nafarroako gobernuan, Nafarroa Green transizio ekologikorako estrategiari ekin genion, egungo produkzio ereduarekiko alternatiba iraunkorrak sortzeko asmoz. Europako itun berdearekin lerrokatuta eta larrialdi klimatikoari erantzuteko gizarte aldaketak sustatzeko. Eraldaketa plana da eta 6 jarduera ardatz ditu. Ekonomia zirkularra sustatzea, ekonomia linealaren alternatiba gisa, landa eremua sustatzea eta berritzea, eraikuntza jasangarria eta energia eraginkortasuna bultzatzea, mugikortasuna iraunkorra eta berritzailea sustatzea, biodiversitatea kontserbatzea eta kudeatzea, eta energia berriztagarriak bultzatzea. Aldi berean, gobernutik bultzatzen ari garen ekintzak eta politikak bi ekintza esparrutan edo ardatzetan oinarritzen dira, arintzea edo mitigazioa eta egokitzea edo adaptazioa. Hau da, arestian aipatutako Nafarroako energia planak eta klina ibilbide horriak markatutako ildo nagusiak.
Mitigazioaren helburua ekonomia eta gizartea deskarbonizatzea da, efizientzia eta energia aurrezteko neurriak aplikatuz, konsumitzeko modeloa aldatuz eta autokontsumoa bultzatuz. Energia berriztagarrien ezinbesteko sustapenetik haratago, hala nola eolikoa, eguzki energia, biomasa, bioerregaiak eta hidrogeno berdearen aldeko apostua. Egun, energia eoliko zein fotovoltaikoko 1.400 megabatio instalatua ditugu Nafarroan eta dagoeneko zifra hori bikoizteko bidean gara. Une honetan, Foru Erkidegoko ekoizpen elektriko guztiaren 1/2 berriztagarrietatik dator. Energia berriztagarrien sustapenaren barruan, adibidez, proiektu piloto oso garrantzitsu bat martxan jarri dugu, Nafarroako ubideko 9 kilometro eguzki panelekin estaltzea, edota bero zentral baten eraikuntzan Iruñako txantrean, tokiko baso biomasaz elikatuko dena 4.000 etxe bizitza, baina gehiago berokuntzaz eta aur beroz hornitzeko, eta oso importantea komunitate energetikoak eta autokontsumoa bultzatzen ari gara. Hazkundea, egia esan, arigarria izaten ari da, 2 urtetan 100% igo da, eta hori hasi besterik ez dugunean, ez? Bestaldetik eraikuntza iraunkorraren alorrean ere esfortzu handia egiten ari gara, 6.600 etxe bizitza baino gehiago rehabilitatu ditugu energetikoki, eta hidrogeno berdea ere sustatzen ari gara, adibidez Tuteran Green HB Tudela izeneko planta bat iraikiko dugu, enpresa agroalimentarioei energia berriztagarri hau emateko. Ondoren, nahi baduzu denbora badugu, luzeago hitz egin dezakegu proiektu hauek guztiei buruz, baina paraleloki ere, landa eremuan eta nekazaritza zein abeltzaintza sektoretan ekoizteko eta konsumitzeko beste modu baten alde saiatzen ari gara lanean, batetik makrogranjek modeloari mugak jartzen edo jarri nahi dizkiogu, Nafarroa izan zen abeltzaintzako espezie guztien gaineko gehieneko tamaina eta gutxieneko distantzia erregulatu zuen lehen estatuko erkidegoa, edo gaur bertan parlamentuan nekazaritzako elikagaien bide laburren lege onartu da, tokiko ekoizle txikiak laguntzeko. Nafarroako abeltzaintza estensiboaren plan estrategikoan ere buru belarriz gaude sartuta, eta biodibertsitatearen esparruan berriz, adibide moduan, Sakanako ekobidea egiten hasiko gara aurten, bi espazio natural Aralar eta Urbasa elkartuko dituen 10 autobidearen gaineko konektibitate azpiegitura bada, animalien pasabide izango dena, eta egia da inbertsio handia egiten ari gara biodibertsitatea zaintzea helburu duen azpiegitura honetara. Eta eraikitzea baino eraistea bilatzen duen beste proiektu bat dugu esku tartean ere, Life Kantauri bai, Oria, Urumea, Errobi, Ordazubi eta Bidasoa ibaietan 21 oztopo eraistea, tartean Artikutzako presa, ibai biodibertsitatea babesteko eta ibaien konektibitatea ere berreskuratzeko. Egiten ari naizen argazki hau, oso azkar osatzeko ekonomia zirkularraren aldeko apostua ere nabarmendu nahi dut. Batetik ekonomia zirkularraren agenda 2030 martxan jarri dugu, helburua ekonomia linealetatik ekonomia zirkularrera pasatzea eta gainera lortzea nola edo hala administrazioa, enpresa eta unibertsitatea eskuz esku lan egitea. Honila da, eta gizuenez 2018 aurreko legealdian onartu genuen hondakinei buruzko foru legea, oso importantea martxan jarri zen hondakinen funtsa, eta helburua alde batetik hondakinak murriztea eta bestaldetik oso importantea hondakina ondasun bihurtzea.
Bestalde, Navarra zirkular izeneko egitasmo publiko-pribatua abian jarri dugu berriki, 200 enpresen implikazioa bilatzen du, zirkulartasun enpresetan esartzeko, eta Nafarroan indartsuan diren 3 sektore ekonomikoetan garatzen ari gara, autogintzan, sektore agroalimentarioan eta berriztagarrien sektorean. Eta oso azkar, klima aldaketaz hitz egiten denean, hala ere arintzea edo mitigazioa jartzen da beti eztabaidaren erdigunean, laguntza deialdi handietan eta sustapen eta palanka politiketan jasotzen diren arintzen neurriak esaterako, baina horiek bezain importantea da egokitzea edo adaptazioa sustatzea. Hau da, jadea gainean ditugun edota etor litezken aldaketen aurrean gure lurraldea prestatzea. Nafarroan hasi garaia da egokitze politikak abian jartzen, gure eskualdea erresilienteagoa izan dadin klima fenomenoen aurrean. Izan ere, ziurrenik, ezohikoagoak izan dira fenomeno horiek, temperatura altuak, uholdeak, basosuteak, lehortealdiak, hotzaldiak edo izuterriak, eta horiek gure biodibertsitateari, osasunari, elikadurari, basoi, nekazaritza eta abeltzaintzari, industriari eta abarri eragiten diete. Duela 5 urte, Life Nadapta proiektu Europarra jarri genuen martxan, Nafarroan klima aldaketaren aurrean erresilientzia eta egokitzapena areagotzeko helburuarekin. Proiektu egia esan anbiziosoa eta zeharkakoa da, klima aldaketak izan ditzakeen ondorioak ezagutzeko eta klima aldaketara egokitzeko neurriak garatzeko gure erkidegoko hainbat jarduera eremuetan. Proiektu honi esker, klimaren bilakaera eta Nafarroan duen eragina ezagutu, neurtu eta jarraitzen saiatzen gara, adierazleen atari publiko oso eta eguneratu baten bidez eta balizko agertoki klimatikoetan izan ditzakeen eraginak aztertuz. 100 indikadore, baina gehiago martxan ditugu horretarako. Adibidez, proiektu honen baitan alerta goiztiarreko sistema bat ezarri dugu golden ondorioak prebenitzeko eta dagoeneko arrakastaz funtzionatzen ari da Nafarroan hainbat udalerrietan. Baksoen sektorean, zuteen prebentzioari buruzko alderdiak lantzeaz gain, klima aldaketarekiko kalte berenak diren eremuak identifikatzen dira eta espezie erresilienteen haziak konserbatzen ere hasi gara. Nekazaritzan eta abeltzaintzan klima baldintza berrietara hobeto egokitutako aintzinako barietateak berreskuratzen ari gara, izurrien eta gaixotasun berrien alerta sistemak abian jartzen ari gara eta baso zuteak prebenitzeko ekimenak garatzen ari gara, abeltzaintza estensiboaren eta baso kudeaketaren arteko lankidetzari esker. Azken adibide bat, hiri eremuetan uren drainatze jasangarriko sistema jarri dira martxan eta irikitako eraikinetza bizitza publikoak baldintza energetiko berrietara egokitzen dira. Eta klima aldaketari aurre egitea erronka, argi daukagu guztiok, erronka konplexua da, eta zeharkako lan hori edo transversalitatea funtsezkoa izan da Nafarroarentzat, hain garrantzitsua den lege bat egiteko, klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko foru legea, hemendik aste pare batera urte bat beteko duen legea, esan duzun bezala, parlamentuan aho batez onartu izan zena, orain legearen garapen normatiboan ari gara, oso garapen intensoa eta luzea, baina horretan ari gara. Legeak, energia berriztagarriek bultzatzeko neurriak esartzen ditu, kooperatibak edo kontsumo taldeak eta hurbileko ekoizleak sustatuz, energia banatzen duten enpresentako bete beharrak ere edo baso biomasak ekoitzitako energia bultzatzeko neurriak ere jasotzen ditu. Gainera, eraikinen eta kanpoko argien energia eraginkortasuna
mugikortasun iraunkorra edo emisioen arintzea arautzen dira lehen sektorean eta hondakinen kudeaketaren esparruan ere. Nafarroan arlo horiek guztiak lantzen ari gara jada eta transizio energetikoa arintzeko laguntzak ematen ari gara aspalditzotik, baina lege honi esker dagoeneko badugu aterki arau emaile bat nahita ez gainera bete beharrekoa. Legeak dakarren beste puntu garrantzitsua da barne hartzen duela ikuspegi klimatikoa Nafarroako legealdian sartzeko bete beharra eta plangintza tresnak Nafarroako aurrekontuetan. Eta, bueno, ez naiz gehiago luzatuko, erronka bezain ezinbestekoa dugu esku artean, argi dago, administrazio bezala etorri naiz honera, administraziotik urratsak ematen ari gara, segurazki nahi baino mantsoagoak, baina aldi berean Nafarroan emandako urratsak sendoak eta irmoak esaten ari dira, eta horretara lagunduko duten eta orain aipatu ditudan neurri eta legeak abian jarriz. Así que, hau da. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Unai Pascuali hitza emango diot, baina horretiko ohar bat egin nahi dizuet, bereziki etxean zaudeten noi begira. Badaukagu modu bat zuen galderak eta jasotzeko foroa klima traola erabiliz Twitter sare sozialean. Beraz, animatzen dena, bukaeran egingo dugu pixka bat repaso bat zuen galderei. Eta orain, Itziar Gomezen azalpenaren ondoren, Unai Pascualek egingo du berea. Eskerrik asko, Iñaki, zuten zaiteza. Bai. Mila eskerre, gonbidapenagatik beti plazerra da horrelako lekuetara etortzea, gaina euskaraz zientzia plazaratzea eta batez ere horrelako gai konplexu bati heltzea, eta ikuspegi ezberdinekin. Niri normalean tokatzen zait zientziaren ikuspegia ekartzea, ahalik eta neutraltasuna handienarekin, nik noski Unai Pascual bezala badauzkateren ere ideiak, baina ere ni hona nator konsenso zientifikoa zein den ezagutarazteko, jendea jakin dezan zientzilariek zer dioten, zer esan duten, zer dioten, eta segurazki zer esango duten urrengo urteetan. Orduan, 10 minututan gutxi gora bera, 3-4 ideia botako ditut. Alde batetik, ze testu inguruan gauden, jakin behar dugu nun gauden. Aurrera begira aurrera begira ze erronka dauzkagun, eta orduan zein dezakegun, ez? Osea, 3 ideia oso simple horiek, ez? Testingurua aldetik, zientziak esan du, dio, eta segurazki errepikatzen jarraituko du, oso berandu gabiltzala. Oso berandu egi ez baldin bada. Ez dut oso ezkorra izan nahi, zen normalean ezkortasunak ere paralizatu egiten gaitu, baina ere ez dut oso inusente izan nahi, eta konponduke dira gauzak, etxeko termostatuari botoiari ematea bezala, temperatura jetxiko deu, klimak ez du horrela funtzionatzen, klimak, sistema klimatikoak, globala, planetarioa, izugarrizko inertzia dauka. Orain ere, hipotez demagun gure isurketa guztiak, beroketa efektua sortzeutzen isurketa guztiak geldituko bagenitu ere, ezinezkoa da noski, baina hori imaginatu baldin badezakegu ere, klima oraindik berotzen jarraituko luke. Klimak bere inertzia daukalako. Eta ozeanoak berotuko lirateke, eta muturreko fenomenoen maiztasuna eta intentsitatea ere hor izango genuke, baina, klaro, orduan zer, entzuten zaiteza? Orduan zein dezakegu egoera horren aurrean? Noski, isurketak alik eta laizterren, alik eta azkarren jetxi, murriztu, bestela egoera oraindik are eta okerragoa bilakatuko litzatekelako. Hori da egoera. Ez ditut datu asko eman nahi, baina ez dut ekarri PowerPoint eta grafikoak eta
motatako hitzaldi batetan gaude, uste pixkat pizgarri batzuk emango ditut, igual gure artean hainbat ideia partekatu eta eztabaidatzeko. Bueno, Pariseko akordioa, bai? 2015ko akordio famatu, akordio politiko bada, bai? Oso zaila izan zen hori lortzea. Hamarkadak behar izan zituen nazioarteko komunitateak halako akordio bat erdiesteko. Aurretik Kiotoko akordio egon zen, ez zuen funtzionatu, bai? Grafiko bat erakutsiko banu, ikusiko genuke nola denboran emisioak edo isurketak gora doazen etengabe, eta oraindik gaur egun gora doaz, bai? Ez ditugu murriztu, bai? Gora doaz, bai? Bakarrik oso momentu konkretuetan, krisialdi globaletan murriztu izan dira pixkatxo bat isurketak, 2008ko krisialdi finantzieroan, edo demagun 1973, 1978 urteko petrolioen krisietan, pandemiaren krisian, bai, murriztu dira, baina oso modu anekdotikoan, bai? Osea, serie temporal luzea ikusiko bagenu, koska txiki bat bakarrik ikusiko niko nola murriztu, pandemian garaian, bai, murriztu izan zen pixkatxo bat, baina 2-3 urteren buruan berriro errekuperatu egin dira emisioak, eta oraindik aurreko emisioa baino gorago gaude. Bai, orduan, retorika izugarrizkoa da, bai, jadanik, inkluso orain komunikabideetan, eta horregatik gaude hemen, interesa behingoz piztu delako, eta nola demontre, helduko diogu transizio sozioekologiko honi, ez? Orain dela 10 urte halako foroak ez ziren egiten. Orain dela 20 urte, oraindik gutxiago, baino zientzialariak hor zeuden, datuak pilatzen eta analiziak egiten, eta ez dira oso analisi ezberdinak, lehen genekin eta orain dakiguna, gutxi gora bera antzekoa, ziurtasun maila pixkat handiagoarekin, beti zientziak ezagutza handiago, gero eta handiago eskaintzen digu, baino oinarrizko gauzak, lehen genezkinak eta orain dakizkigunak antzeko, bai? Gero gongo da, bai, teknologia aldetik, zer erabili daiteke, nola, nun, bai, hor beti aurrera goaz, ez? Hausnarketetan, datuetan, analizietan. Baina egoera orokorra ikusita lehen genekin da orain dela 20 urte, orain dakiguna, edo 20 urte baino lehenago, eta inork kasu egiten ez ziguna, eta inork esaten dut, bueno, gizartea orokorrean, anestesiatatu ez zeon, beste gauza batzuetan pentsatzen, imaginatzet, hainbat arazo dauzkalako ere gizarteak, eta ezin da gauza guztietan egon, eta politika gintzen ere, anestesiatuta, beste gai batzu zeude mahai gainean. Eta orduan, zientzialariok beti bizi izan gara, frustrazio puntu horrekin, ez? Beti izaten da, evidentzien inguruan hartu behar direla erabaki razionalak, baina klima aldaketan adibidez, orain arte oso gutxi eginda, eta horregatik berandugoaz, bai? Orain, berandugoa zenez, azeleradorea martxan jarri behar da, edo, bai? Eta horrek, hori ona da, ez? Behintzat, gizartea mugitzen hasi da, administrazioa mugitzen hasi da, baino honek ere badauzka arrisku batzuk. Erdera esaten den, kontoi a lo loko, ez? Hori horrela ere ezin ditugu gauzak egin. Arazoa konplexua izan da ere, akatsak egiteko ere aukera asko dauzkagu. Eta segurazki gero etorriko dira ze dilema dauzkagun ekintza handiak eta martxan jartzerako orduan, ez? Hainbat dilema dauzkagu gaur egun. Bueno, orduan, Pariseko akordioa, 1,5 gradu, ez? Da langa famatu hori, ez? Bueno, berez, 1,5-etik 2, ez? Politikoki, helburu nagusia 1,5 gradutik ez pasatzea da. Osea, aro preindustrialetik mende honen bukaerara, mundu mailan bataz besteko temperatura, eta bataz besteko esatea oso importantea da, planeta leku ezberdinetan, modu ezberdinetan berotzen nahi dalako. Leku batzuetan askoz azkarrago, beste batzuetan baino. Europan uste genuen ez ginela gure eremu honetan, temperaturaren igoera ez zela beste lekuetan bezain azkarra, bada. Eta guk dago eurozentrismo izugarria zientzia egiterakoan ere, eta horrek konturatu gara gure aurreikuspena baino okerrago goazela Europan. Osea, temperaturaren igoera Europan uste baino azkarrago doala, igotzen. Horrek esan nahi du ere, lehen komentatutako, muturreko fenomeno hauek, maizago eta intensoagoak Europan ere izango direla, eta gurean Euskal Herrian ere bai.
1,5 gradutara helduko gara, hori da betiko galdera. Zientzilariok, ze uste duzue, 1,5 lortuko dugula? Gauzak doazen bezala, ez. Bale? Eta hau ez da ezkorri izatea, hau ez da esatea, beti pepito grillo, beti datorruna esatea ez dugula lortuko. Bueno, zientziak dio, orain bezala baldin bagoaz, eta segurazki gauzak azkartuko dira, hortxe ibiliko garela. 1,5 gradutako langa pentsatzen da, hemendik urte oso gutxitara pasako dugula ez modu egonkorrean, baizik eta momentu batetan 1,5 pasako dugula, berriro agian pixka jetxiko dela, temperatura pixka horrela dijoalako, ikusi behar da tendentzia, bai? Baina bai uste da, 1,5 gradut, mendearen bukaerako, 1,5 gradutako aurreikuspena ambizioso egia dela gaur egun. Ojalá, esan den bezala, horren alde egin behar dugu. Urrengo aukera hori galtzen baldin badugu, zein da, 2 gradu? Ez. Izan beharko litzateke 1,51, 1,52, 1,53, 1,6tik ez pasatzea. Hori izan beharko litzateke urrengo gure ambiziorik handiena. Zientziak dio, edo esan du aspalditik, 1,5 gradutik 2 gradutarako aldaketa hori, ematen du bakarrik 0,5 gradu direla. Hori bakarrik adierazle bat besterik ez da. Ez hartu hau literalki, baina imaginatu demagun sukarrakin gaudela. Ez da berdina, 18 gradu izatea, edo 18,5, edo 18,5etik 19 pasatzea. Efektuak ez linealak dira. Agian esponentzialak, efektu batzuk esponentzialak izan daitezke, bai? Osea, 0,5 gradutako aldaketa ez da gauza txiki bat. Horren ondorioak izugarrizkoak dira, bai? 2 gradutatik 3 gradutara pasatzea, desastre hutsa, baina aurreikuspenak eta egon dira, eta oraindik gaude hor, pues depende zelako etxeko lanak egite ditugun, noizko eta zelako ambizioarekin, 3 gradutarako aldaketa edo beroketa globala ere hor egon daitekela. Pariseko akordioan esan ziren hainbat gauza oso interesgarri, herrialde edo berrehun estatuk inguruk esan zuten, eta maiztasun batekin 3-4 urtean behin ambizio hori edo ze etxeko lan egingo dituzten adierazi behar da, nazioarte mailan erakutsi behar dute zer egiteko prest dauden, eta hori analizatuta jakinda estatuek zer egin nahi duten, hori bakarrik ikusita, horrek ez esan nahi egiten ari direnik. Zaten dutena, zer egin nahiko luketen, edo zein promesa egiten duten, horre ongo ginateke, 2 graduaren bueltan. Baina hori dira hitzak. Gero daude ekintzak, bai? Eta zientziak ekintzak aztertzen ditu, ez hitzak. Agian gizarteak edo politikak hitzekin lan asko egin dezakete, eta importanteak dira. Hitzak, segurazki datoz beti ekintza baino lehenago. Zientziak ekintzetan. Zientzia da, pixkat, hor gaude datuak analizatzen, bai? Bioaniztasunaren galera. Beste krisi bat? Bai, beste krisi bat. Klimarena baino handiagoa? Bueno, konparaketak ez dira errezak, eta gian ez genituzke egin behar. Baina horrela hitz egin da, nik askotan esaten dut bioaniztasunaren krisia agian badela klimarena baino importanteagoa. Horrekin zer esan nahi dut? Gutxienez biak parekatu beharko genituzkela. Gure diskursoetan, gure ekintzetan eta gure ezagutzan. Biodibertsitatea ere bada kontzeptu nahiko abstraktoa jendearentzat. Klimaarena izan den bezala. Lehen klimari buruz hitz egiten zenean, gizarteak uste zuen hau kutsadura dela. Kutsadura eta orduan, ez dakit, oxigenoa edo ozonoa, eta oraindik ere gauza asko nahastu egiten dira. Eta bioaniztasunarekin edo biodibertsitatearekin, ere jendeak ez daki oso ondo zertaz ari garen. Nik normalean hitz egiten duenan naturaz hitz egiten dut. Bakoitza dokagulako naturaren ikuspegi bat. Eta bat izan edo bestea, biodibertsitatearekin badauka zerikusi handia. Azkenean biodibertsitatea bada bizitzaren dibertsitatea. Bizitza guztia. Eta batzuk jarriko gaituzte biodibertsitatearen barruan. Gu gizakio bezala, espezie bezala. Baina orain zer dakigu? Bueno,
ezagutzen ditugun espezie guztietatik, eta asko oraindik ez dira ezagutzen, ez uste zientzia dena dakienek, oraindik zientziak gauza asko ez dakizki, inkluso biodibertsitateak nola egiten duen funtzio ekologiko askotan, oraindik hor gaude saiatzen ulertzen, oso fenomeno konplexua direlako, baina ekologiatik jadagani badakigu, eta hau IPBES erakundeak, IPCC-aren aizpa dana, biodibertsitatean lan egiten duen nazio batuekin elkarrekin lan egiten duen erakundeak, zeinek milaka eta milaka zientzilerik hartzen dituen konsenso hauek sortzeko, jadanik esaten ari da, hurrengo hamarkadetan, ez da esaten exactamente zenbat, baino 8tik espezie bat galtzeko aukera oso handiak daudela ereduari buelta ematen ez baldin badu. Itziar uste, komentatu ezula, ereduari buelta eman, edo modeloaren eraldaketa, uste du horretaz hitz egin barko egunukela, claro, hori gauza da esatea, baino zer esan nahi du horrek. Eta segurazki bakoitzak, interpretazio ezberdin badaukagu eraldaketaren modeloaren eraldaketa zer den azaltzerako orduan. Baino gehiegi sakondu gabe, ereduaren aldaketa bada, ereduaren aldaketa, produkzio ereduaren aldaketa, mugikortasunarena, eta hainbat eraginak sortzen dituen gauza horien, inkluso baloreak, gizartean ze balore dauzkagun, horiek ere aldatu beharko dira, horiek aldatzen ez baldin baditugu, klimaren krisia eta biodibertsitatearen krisia hortan jarraituko dute, hein handi batetan. Zientziak zer dio, eta zientziari ere asko kostatu zaio hau esatea, baina jadanik esaten ari da, eta oraindik ez da antzeman politikan. Goi mailako politikan esaten dute, eta agian modu ezberdinetan, edo ez dakit, Itziarrek komentatuko digu, agian bere esperientzia Nafarroan, bi krisi hauek lotuta daudela, guztiz lotuta, ez dira bi krisi. Ez dakit zergatik, gizakio daukagu mania bat gauza kajoietan sartzeko. Komunikatzeko modua den, edo klima krisia, edo gizarte krisia, baloreen krisia, berez, guzti hauek arilkatuta daude, esan genezake krisi orokor bat daukagula, eta horri zentzua emateko, eta ibiltzen hasteko, eta gauzak egin ahal izateko, hasten garela, mapak egiten, edo diagnostikoak egiten, eta orduan, ezagutza ezberdina dauzkagu, eta jende ezberdinari galdetzen diegu, baino automatikoki hasten gara hitz egiten krisi ezberdinak izango bagenitu bezala, eta ez da egia. Krisia, edo esan dezakegun krisi ezberdinak direla, baina denak arilkatuak, oso arilkatuak, eta hori da kompleksitatea horti dator ere bai. Ulertu behar dugulako nola batak besteari eragiten dion. Zientziak zer dio jadanik? Biodibertsitatearen krisia ez diogula aurre egingo, klimaren krisia, edo klimaren arazoari irtenbidea aurkitzen ez baldin badiogu. Eta berdina, klimaren krisiari ez diogu irtenbiderik aurkituko naturaren narriadura edo naturaren galera edo biodibertsitatearen krisi arazoari aurre egiten ez baldin badiogu. Orduan, batak bestea behar du. Eta hori oraindik gizartea uste dut ez dela kontziente. Eremu askotan ez gara kontziente ere. Eta lehenengo behar du kontzientzia hori hitzetan bilakatu beharko da, eta hitz horiek ekintzetan. Eta orain arte, horretan ere nahiko berandu goaz. Are gehiago, eta ni ekonomilaria naiz jatorriz, orduan giza zientziak eta asko gustatzen dizkit, eta horretan ibiltzen ez, garapen ereduak zeintzuk dauzkagun, eta ze garapen eredu ezberdinak izan ditzazkegun, ez? Badaukagu gizartean arazo handi bat, eta ze ekonomia eredu eman diogun gure bizi egunerokotasunari, eta nola normalizatu dugun eredu hau, kalean edo hemen daukagun eredu hau, dala, ez dakit, nondik etorri zaigun, bereganatu dugu, normalizatu dugu, eta bere eremu edo ertsi horren barruan ibiltzen gara irtenbideen bila. Baina nik uste dut, eta zientziak dio, irtenbideak kanpoan daudela. Irtenbideak ez daudela eredu honen barruan. Eredu honek sortu du arazoa, eta hortara noa eraldaketa hitz egiterakoan eredu berri bat asmatu behar dugu. Baina ez eredu teknologiko bat, edo
ekonomia eredu ezberdin bat, errotik ezberdina dena. Eta zein da hori, galdetuko duzue? Ez dakit? Ez dakit? Hori asmatu beharreko gauza bat da. Eta ez da asmatzen oso irudimen handiko pertsona garelako edo oso jakintsuak, hau ekinez edo egiten, asmatzen dira eredu berriak. Talka egiten eta erortzen eta altxatzen. Eta baita ere ikusten munduan zehar ze beste eredu dauden. Ze guk gure eurozentrismoarekin eta euroatlantismoarekin uste dugu gure lehen mundu honek daukan eredua honena dela. Horregatik gara lehenengo mundua eta ez hirugarrena. Ba ez, hirugarren munduan ere badaude hainbat ekonomia eredu oso importanteak, oso interesgarriak, ekonomia eta gizarte eredu oso interesgarriak, eta horretatik ikasi beharko genuke. Eta orain arte egin duguna, eta hor da neokolonialismo beste mota bat da, gure eredua esportatu, eta erosi nahi ez baldin bazuten, inposatuko dugu, interesatzen segulako. Eta hori dira datuak, hori da diagnostikoa, bai? Eta hor daude historiegileak, hor daude antropologoak, eta guzti hori, gutxi gora, horrela dela, ez dut karikatura bat sortu nahi, bai? Hori, baino gizarte eredua, ekonomia eredua daude arazoaren erroan, bai? Eta horregatik, hortik nola atera, edo ze beste ikuspegi, ze beste munduari, ze beste begirada bat sortu dezakegu, hori da galdera importantea. Oso importante izango da hidrogeno berdea, oso importante izango da berriztagarriak, oso importante izango dira denak. Baina horiek oraindik gure esparru hertsiaren ereduaren barruan baldin badaude, egingo duguna da zerbait agian ondo egin, baina horrek albo ondorio asko izango ditu ere bai. Gure eredua oso hertsia delako. Hau da, erderaz esaten dena, un juego de suma zero. Zerbait lortzeko, beste alde batetik zerbait galduko dugu. Eta azkenean, eta imaginatzen politika hori dela ez, erabaki zail hauek nola negoziatu. Hori da, eta gizartean ere, gizartean nola aktibatu, esan dezan, nola negoziatu beharko lirateken gai zail hauek, ez? Eta bukatzen joateko. Natura oso eraginkorra da. Oso eraginkorra da. Natura dauzka milioika urtetako esperientzia. Gu horren parte gara. Naturari egokitu diogu gure bizimodua eta dena. Nekazaritza baldin badokagu da, orain dela milaka urte gutxi batzuk, munduaren temperatura horrek ahalbideratu egin zuelako nekazaritza sortzea. Hain simple. Orain bagaude egoera batetan, nun temperaturaren aldaketa, beroketa efektua eta beste krisi arilkatu hauen egoera hain latza da, gure elikadura eredua eta hainbat beste eredu guretzat hain garrantzitsuak direnak, kinkalarrian daudela eta egongo direla, eta gero eta gehiago. Orduan, zer egin, ez? Jakinda natura hain eraginkorra dela. Naturari aukerak eman. Eta orain nazioarte mailan asko hitz egiten ari da naturen bidezko irtenbideak. Hori da kontzeptu berri bat. Izan genuen garapen jasangarria. Herrioko gailurretik, hortaz zibi gara hitz egiten, oraindik bakoitzak pixkat bere aldera definitzen du, komeni zaion interpretazioa erabiltzen du, baina, gero erresilientzia, hori izan dugu erresilientzia, azkeneko 10 urtetan. Gero eraldaketa, orain eraldaketa hitz egiten ari gara denbora guztian. Orain hitz egin, hemendik urrengo 5-10 urtetara, denbora guztian segurazki naturari lotutako irtenbideak, edo naturaren bidezko irtenbideak, nature-based solutions, deitzen dira ingelesez. Eta hori entzungo dugu egunero. Eta hori zer da? Oraindik ez dakigu, eta bakoitzak, gutxi gora intuitiboki badakigu, naturari eman behar diogu bidea, dauzkagun arazo pilo bati, guri laguntzeko.
Orain arte zeuki dugu, eta zientzian ere hau oso importantea izan da, eta badago diskurso nahiko hegemoniko bat zientzian ere bai, eta nik uste gizarteratu dela. Zeintzu dira zientzilari importanteenak? Gure seme-alabe hitz egiten diegunean zergatik matematika diren importanteak eta zer esaten dugu? Teknologia, teknologia dena zipristitzen du. Hain importantea teknologiak aterako gaitu hainbat erronketatik, pandemiatik, klima aldaketatik, teknologia toten batetan jarri dugu. Noski teknologia importantea dela, noski baietz. Baina teknologia ere bada naturari aukerak ematea, beste teknologi mota bat da. Eta hori barneratu behar dugu. Orain arte natura erabili dugu baliabide bat bezala. Kontsumitzeko, produzitzeko edo hondakinak nonbaiten gordetzeko. Hori izan da gutxi gorera natura. Edo, paisaia eta... Natura hori baino askoz ere potenteagoa da, oso potentea da. Eta natura erabili behar dugu klima bizigarri bat izateko, eta baita ere bioaniztasuna sostengarria izan dadin. Bera bakarrik bere burua defenda dezan. Guk ez dugu defendatu behar bioaniztasuna. Guk ez dugu zergatik defendatu behar bioaniztasuna. Berak bere burua defendatzen badaki. Aukera eman behar diogu, eta berak egingo du. Eta gu egokitu beharko gara prozesu horietara. Eta agian, pixkat hor utziko nuke, arlo zientifikotik, zen nolako ikuspegia ekarri daitezke modu oso orokorrean, gai honi heltzeko. Eskerrik asko, Unai Pascual, eta, azkeneko hitza Lorea Floresi emango nioke, eta, hola, borobilduko genuke mailan egiten diren azalpena, eta sartuko gea geroia pixka bat eztabaidara, bai? Lorea, zure aditza. Mila esker, aditzen zait ongi ez. Mila esker gonbidatzagatik, kidek erranduten bezala hitz interesgarria da, beti olako toki batan egotea. Barkatuko diazute, pixkot urduri nago, ikusita bertze izlarion maila, eta gaina guain azkenekoa tokatzea ez da beti erreixa. Baina, saiatuko naiz ulergarri egiten eta atsegin. Transizio ekologikoa zari garela, testu inguru pixkotein, Unaiek erranduna batez ere aipatzen ditugu krisi ekologikoa, krisi klimatikoa eta bioaniztasunaren galeraren krisia, Greenpeaceetik eta gizarte zibil antolatutik natorrenez, hirugarren krisi bat ekarri nahiko nuke ere mahai gainera, azken finean dena desberdinkeriaren areagotzea, gaur egun badakigu, aberatsen direnak gero eta aberatsago direla, eta porren direnak porreago, Eta gainera berriki ateratako datuak dira, munduko 10% aberatsenak sortzen duela munduko 50% pobreek sortzen duen kutsadura edo negutegi efektuko isurien bikoitza, Eta justo dira sektore pobreago edo zaurgarriago hauek, eragin gutxien daukatenak, modu lazgarriagoan pairatuko dituztenak aldaketa klimatikoaren ondorioak. Hau Unaiek errandun bezala eta Itziarrek ere bai dugun eredu sozioekonomikoaren ondorioa da eta hau aldatu beharrean gaude. Hortik 6 elementu nagusi ekarri nahiko nituzke Greenpeaceen ustez edo transizio ekologiko batek kontuan izan beharko zituenak, eta lehendabizikoa bada begirada sistemiko bat, hori ezin dugu aztertu krisi bakoitza bere aldetik, krisi hauek guztiak jatorri bera dute eta gainera elkar atzera elikatzen dute, klima aldaketak eragina du biodibertsitatean, bizidunen bizi baldintzetan, baina era berean, biodibertsitateak laguntzen digu negutegi efektuko gasak xurgatzen eta hondamendiak daudenean ere maiz hauen eraginak murrizten edo mitigatzen laguntzen digute. Eta desberdinkeriari begiratuta berdin, enpresa erregai fosil lortutako enpresak negutegi efektuko gasak isuriz
arazoa areagotzen dute, baina era berean horreri esker aberasten ari dira, ez? Bitartean, gero eta jende gehiago ditu arazoak, beraien etxeko temperatura maila egokian mantentzeko, gero eta porreagoa da, eta hauek hain zuzen ere ez dira eraginiko okerrenak pairatuko dituztenak. Hortaz, begirada sistemiko bat behar dugu, egungo eredua birpentsatuko duenaz, planetaren mugak errespetatuko ditunak, bizitza, ez, bere modu guztietan sistemaren erdigunean jarriko dituena eta justizia sozialean oinarrituko dena, ez. Eta hor, batzutan ere sortzen zait kezka bat, ez, eredu aldaketaz ari garenean, eta gero eta gehiago transizio ekologikoaz, haunitz jartzen dugula, ez, erran nuke azken aldiko eztabaida ekologikoetan transizio energetikoa, ez, eta batez ere energetikoa ari dela eztabaidaen muina hartzen, baina ez, behar ditugu bertze sistema guztiak ere eraldatu, ez, elikadura sistema, mugikorta sistema, ez, aldaketa sakonagoak behar ditugu, eta ez bakarri energia iturri batetik bertzera pasatzea. Bigarren elementua ez, edo transizio ekologikoarena izan entzen erantzunkizuna partekatua dela, baina desberdina, ez. Zer nahi dut erran honekin? Denak ez gara aldaketa klimatikoa edo biodibertsitate galderaren erantzule maila berdinean, ez? Eta horregatikan ezin diogu jende guztiari esfortzu berdina eskatu. Bino denek egiten ditugun esfortzuak egiten ditugula norabide berean, ez, edo irtenbide antzekoaren alde egin behar dugu, ez, eta hemen hiru adibide eman nahi ditut, ez. Haunitzetan begiratzen zaio norbanakoek, ez, gure bizi kotidianoan egiten ditugun gauza horiei, nola aldaketak eginez irtenbideak ematen aldizkiogun egungo egoerari, ez, baina IPCCaren txosten batek erraten du justun norbanakoen ohitura aldaketa horiek negutegi efektuko isurien murrizketan bakarrik eren bat eragingo zutela, ez. Horrek zen nahi du erran, gainontzeko 70% batez ere borondate politiko handia behar duten erakunde eta egitura aldaketei dagokiela, ez? Hau da, hau nahi du erran edo administrazioak edo enpresak badutela botere gehiago, ez? 70% hori administrazioen eta enpresen esku dago eta beraz, beraiek dute erantzunkizun handiagoa herritarren individualek baino, ez? Gertatzen dena da ikusten dugula, ez, mantxo goazila eta badirudi erakunde eta administrazioak egin beharreko aldaketa horiek batez ere herritarren mobilizazioaren bidez etorriko behar dutela. Eta gero, bigarren zatia ez, erantzunkizun konpartitu baina bereziari dagokionez, berriz ere, ez, justizia globalaren begirada, ez, klima aldaketan eragin gutxien duten personak eta lurraldeak justun direla eragin kaltegarrienak jasango dituztenak, ez, eta zentzu horretan iparralde edo ipar globaleko lurraldeak badaukate erantzunkizuna handiago bat eta hasi behar dutela bai mitigaziorako eta bai dagoeneko gertatzen ari diren kalte eta galerak ordaintzeko baliabideak jartzen. Eta, azkenik norbanako eta araioz berriz, iparraldean, bai hegoaldean, persona guztiak ezkara berdinak, ez? Eta lehen aipatu dudan bezala, gero eta jende gehiago dago, pobrezia energetikoan, eta aurtengo negu gotzarekin, ez? Momento txarrak pasatzen. Hirugarren elementua izan entzen, transizioa urgentia izan barro gaula, azkarra eta asmo handikoa. Unaiek errandun bezala, ikerlariak edo zientzialariak aspaldin hasi ziren honetaz ohartarazten, baina denbora hartu dugu, ez, erantzuten hasteko eta honek erraten du orain, denbora gutxi dugula, ez, orrun hasi behar dugu, azkar, baina kontuz, ez, horrek ere ez du suposatu behar denak balio duela, ez, egiten dugun hori ere ordenatua izan behar du, hori, unaiek erraten zuen denak orain arte bezala jarraitzen badugula,
balitekela 1,5 gradoko atalas hori gainditzea, nik dituan datuen arabera erratute ez, mende honen bukaerako hori 2,4, 2,7 gradoko igoerara iritsi gaitezkela gaur egun estatuek dituzten akordioekin, ez? Eta, hori naiz errepikatuko, negutegi efektuko gasen isuriak goraka jarraitzen dutela. Eta horren, zer eta noiz, ez? Greenpeace baditu hainbat txosten, eta guk eskatzen dugun, eta uste dugu lorgarriena dela, ze, badakigu ez, aldaketak faseka etor barra badire gauza batzuk errexago egiten aldirenak epe motzagoan, eta bertze eraldaketa batzuk epe luzeagoa behar dutela, ez? Eta, adibidez energiari begiratuta, uste dugu, 2030 urterako posible izan entzela sistema elektriko bat, ehuneko 100 berriztagarria izatea, eta 2040irako sistema energetiko guztia eraldatzea ez, eta berriztagarria izatea. Eta zentzu horretan ez, gaur egun Europar Batasuna 2040 urtean jartzen du beraien zero neto horretara, edo ez, ekonomia neutro horretara iristeko muga, gure ustez hori beranduegi da, eta 2040an jarri beharko zen neutraltasun hori lortzeko urte muga, ez? Eta orain galdera, ez? Zergatik ezkarari ere, honetan hainen urgente bada azkarrago joatea, zergatik ezkara azkarrago egiten ari dena, ez? Hor badirelako, ez? Olako erregai fosilei eta energia nuklearrari lotutako industria bat, oraindik bere privilegioi, bere irabazi ekonomikoi eutsi nahian, eta alduten bezain bertze atzeratzen saiatzen ari dira, transizioa hau modu azkarragoan ematea, ez? Eta, hortako datu batzuk aurre ikusten da, edo, iazkurrian garapen iraunkorrerako nazio instituteak argitaratutako txosten baten arabera, 2030erako petrolio eta gasarekin lotuta dauden enpresen enpresa horiek izan dituzten irabaziak erabiliz finantziatzen ahalko zela, energia eoliko, eguzki energiaketan eta beharko zen transizio bat, ez? Batzuen irabaziekin sortu ahalko genuke olako eraldaketa bat, gizarte guztiarentzat hobea izan entzena, baina oraindik bakarrik ere beraien irabaziak dira, ez? Eta gero azken urte honetan, ez, Itziarrek randun bezala, Ukrainiako gerra lehertu zela, seguridade energetikoa denen ahotan ibili dela, bazirudiela energia eskasia egon behar duela, petrolio eta gas enpresak ere 2 eta 6 aldiz bitartean igo dituzte euren irabaziak. Ez horren ikusten dugu nola krisi bat dagoela, baina krisi honetan badire batzuk irabaziak ateratzen ari direnak. Ez hau ez dela gertatzen, bertzeri gabe gertatzen delako, ez? Erabaki politiko, ekonomiko eta batzuen ondorio da gaur egun bizi duguna. Laugarren klabea da, errandudan bezala, azkarra izan behar duela transizioa, baina modu antolatuan, biodibertsitate, gizarte eta kultur balioak kontutan hartuz, ez? Transizio energetikora bueltatuz eta azken aldian bolo-bolo biltzan eztabaidei lotuta, ez? Transizio energetiko honetan azkartu egin dira energia berriztagarrien instalazio handiaen parke berriak, ez? Eta honek sekulako alarma soziala biztu du, eta punto batea eraino, zentzuzkoa da, azken finean, plangintza hon bat falta delako, ez? Ikusten da, haunitzetan garapen hau modu haitz desordenatuan egiten ari dela, maila zentralizatuan, enpresa handien esku, jendartearen parte hartzeari gabe, eta honek denak sortzen du olako batzuetan berriz ere indartzen da, landa eremutik hirigunetara dagoen edo espolio, ez? Edo lurralde batzuetatik bertzetara dagoen espolio sensazio hori, ez? Eta horretarako, transizio energetiko bat behar dugu, urgentea behar du izan, baina antolatua eta hori bertze balore guztiak ere bostu beharko dena, eta horretarako
baliabideak jarri behar dira. Uste dut administraziotik orokorrean aditzen dena da baliabide faltak daudela, izugarrizko proiektu pila jasotzen ari direla eta ez direla gai modu egokian hauek tramitatzeko, eta hori bada arrisku bat. Alde batetik transizio energetikoa atzeratu dezakelako, baina bertzetik ere behar bezain ongi egitea posible delako, ez badituzu baldintza nahikoak. Bosgarren klabea da hori, parte hartzailea, demokratikoa izan behar duela eta pertson eskuetan egon behar duela, errandudan bezala, adibide jarri eta ematen ari den berriztagarrien edapena batez ere eta indartsuki egiten ari da enpresa handien eskuetatik eta zentzurretan eta sentitzen du administrazioaren ganaioan jotzen ari naizela, behin eta berriz, baina pixkan ere papera da, nagoen erakundean egon da. Administrazioak hor begiratu beharko luke, bai plangintza hori egitetik, baina era berean autokontsumoa, energia komunitateak sustatzea, baina gero baita ere parte hartze prozesuak erabakitzeko non jarriko diren, nola eginen diren proiektu berri horiek, baina baita ere emanen diren onura ekonomikoetan ere gizarteak parte hartu ahal izateko bermeak jartzeko. Eta, azkenik eta seigarren elementua, transizio energetikorako erranuke behar dugula paradigma aldaketa bat, eta bizitzaren jasangarritasuna helburu izanen duen paradigma bat jarri behar dugula erdigunean, honek ze erran nahi du, eta bueltatuko naiz hasierara. Badugu eredu sozioekonomiko bat, bizia arriskuan jartzen ari dela, batez ere badituelako bere denean jasangarritasunarekin batera ezinak diren bi elementu, direla hazkunde infinitua, baliabide finituak dituen mundu batean hori du oinarri bat, eta bertze oinarri bat badu dela persona eta lurraldeen arteko desberdintasuna sustatzea, azkenean helburu honen oinarritako, sistema honen oinarritako bat ere badelako aberastasuna eta boterearen metaketa. Zentzu horretan, krisi hauei edo krisi bakarroneri, jaztaketari garen krisi bakarraz edo, alde ugari dituen krisi batetaz, aurre egiteko honako puntuak ezinbertzekoak direla uste dugu Greenpeacetik. Sistemaren eraldaketa ekonomiko, sozial, politiko eta radikal urgente bat, ekoizpen eredua aldatuko duena, energia beharrak eta kontsumoa murriztu behar dira, elikadura eta mugikortasun eredu desberdin baten alde egin behar da, eta erregai fosileak behin betiko alde batera utzi behar ditugu. Baina sistemaren aldaketa zaigi garen honetan, norbaitek errantzuen, errazagoa dela munduaren amaiera irudikatzea kapitalismoaren amaiera baino. Eta zentzu horretan behar ditugu kontakizuna irabazi behar dugu, egia da batzuetan katastrofismo batean erortzen ari garela, eta gero eta gehiago guk uste dugu behintzat gizarte zibiletik behar ditugula itxaropenez beteriko etorkizunak irudikatu nolako etorkizunak nahi ditugun, eta etorkizun horietan bizitzeko edo sozioekonomikoki antolatzeko ze modu izanen ditugun. Imaginatu egun bizi dugun sistema horretik kanpo bertze antolaketa, bertze ekonomia, bertze gizarte eredu batzuk. Eta, amaitzeko, etorkizun horiek eraikitzeko norabidea ekarriko duten gako batzuk aipatu nahiko nituzke. Lehendabizikoa da izaki bizidunak, pertsonak eta planeta bizia bere forma guztietan irabazi ekonomiko eta hazkundearen gainetik egon beharko dute. Aberastasuna eta boterea birbanatu behar dira. Ongi izatea eta bizi duinak erdigunean egon behar dute. Inklusioa, justizia eta dibertsitatea babestu behar dira. Komunitateak eta eredu komunitarioak
eredu kolektiboak indartu behar dira, gardentasuna eta argitasuna egon behar du hartzen diren neurri guztietan, eta parte hartzea eta erabakitzeko eskubidea bermatu behar dire. Azken finean, Naomi Kleinek bere liburuan honek guztia aldatzen du zioen bezala, transizio ekologikoak lehen inoiz ezagutu ezkenuen erronka bati egin behar dio aurre. Mino aldi berean, gauza bertzeera batera egiteko eta bizitzaren jasangarritasunaren paradigma berri batera igarotzeko aukera emanen du. Mila esker. Mila esker, zuri ere, Lorea Flores, eta gain hasiko dugu pixka bat eztabaidatxoa, edo nik galdera batzuk botako izkizut, edo ideia batzuk, eta zuek hitza hartu behar dezutenean, eta nahi duzutenian. Bai, eta guazen saiatzea pixkat laburrean jokatzen, ja guain luze egin dugu, eta pixkat arindu egiten dugun solasaldia. Ni nun baitenetik asteagatik, ideia pila bat egon dia, ideia zaparrada bat, baina nik batetik heldu nahi diot orain, ustet, Unai Pascualek aipatu dula hitzak eta ekintzak, hor Greta Thunbergen bla, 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 agintari guztien aurrean famoso egintzen doinu hori, eta nik horre datu bat aipatu nahi dizuet, 2015ean Parisko klima aldaketaren aurkako ituna, nazioarteko itun famatu hori sinatu zenetik, 2022ra salbu pandemiaren beheraldi hori kenduta gora joan dira berotegi gasak munduan. Eta, Euskal Herrian bertan ere, eta jarri dezakegu hemen Itziar Gomez gonbidatu dugulako Nafarroko datua bera ere, gutxi gora bera 15 inguru edo 20 inguru haunditu dira berotegi gasak Nafarroan bertan, ez? Orduan, nik plantatu nahi dizuet ze gertatzen ari da, zergatik desakople hori esaten direnen eta egiten direnen artean. Nahi zuen lekutik. A ber, errealitatea hori da, errealitatea gordina da. Hau orain agian Unaik erantzungo du, ez du erantzungo komunitate zientifikoaren konsensoak, orain Unaik hitz egingo du, bai? Nire ikuspegi propiotik. Uste dut, agendan klimaren gaia agendan jarri zenetik, erabakiguneetatik, gizartearen bultzadaren gatik eta zientziaren bultzadaren gatik, eragile poteretsuek ez zeukatela beste erremediorik izan, honi nolabait erantzuteko. Osa, ja, ezin zan hortik ies egin, ja, sokoratuta zeuden. Orduan, erantzunik errezena izan da, bai, lan ingo deu, bai, hau, guztion artean ingo deu, hau oso importantea da, eta noski, arrazoia daukazue, behingoz, martxan jarriko ditugu neurri pilo bat. Eta hori da hitz egin, bai? Baina uste dut ez dagoela benetako kontzientzia. Osea, bai, batzuk izango dute, gizartean batzuk izango dute, politikari batzuk izango dute, eta medio batzuetan egongo da, baina ez dago orokortuta, ez dago benetan txertatuta ADN-ean, gizarteren ADN-ean, esateko hau aldatu behar da, edo hau aldatuko dugu. Eta hori ez dagoenez, agintean dauden horiek, eta, ez dut sistema hitz egin nahi, baina, poteregunetan dauden, Loreak oso ondo esan du, interes asko daude gauzak, oraindik pixkat txiklea estiratu alizateko alik eta gehien. Jarraituko dute estiratzen, eta hori islatu egiten da emisioen gorakadan, herrialde gehienetan, behintzat, dakitelako benetako presio oraindik ez dagoela. Hitz asko daude, baina benetako presio genuinoa oraindik ez da sortu. Oraindik ez daude kalean uholdeak, edo ez daude ikasleak eta saiatu dira, eta hor daude. Neurri batetan hor daude, baina oraindik ez dago balori iraultza bat edo ekintzarako behar zen hori, ez? Eta nik uste horregatik, txiklea estiratzen ari dela, eta badirela, eta honekin bukatuko dut,
eta aginte gune batzuetan ere badago agian kontzientzia gero eta gehiago hau aldatzen ez baldin bada sistemaren kontra egin dezakela ere bai, eta superbibentzia batengatik, eta esango nuke igual kapitalismoa oso erresilientea delako, kapitalismoa berak badaki honi buelta bat eman bartzaiola nolabait, sistema mantendu ahal izateko gutxienez. Eta uste dut potere egunetan kontzientzia hori badagoela. Baina gizartean oraindik ez dago kontzientzia bat, zeinek esaten duen, hau aldatzen ez baldin badu, gure kontra egingo du. Gure osasunean, gure bizimoduan, gure seme-alaben, edo beste pertsona, etikoki beste pertsonek, ze eragin izango dutenen inguruan. Ez dago barneratuta oraindik. Nik uste dagoena barneratuta da, sistemak badakila hau ez baldin badugu nolabait manejatzen, sistemaren kontra egin dezakela, inestabilitate politiko izugarria gertatu daitekela edozein momentutan, eta beti esaten dugu, zientzian, hori bai, konsensua da, klima aldaketa, edo baianistasunain krisia nahi duguna, krisi sozioekologikoa, edo krisi ekologikoa eta energetikoa eta bar, dauden arazoen biderkatzaile bat besterik ez dela. Honek egiten duna da, dauden existitzen eta betidanik existitu diren arazoak, inekitatea, eta bar luze bat, horren gordinkeria areagotzea. Eta arriskua da, eta nik uste hor bai izango du, sistema kapitalistak badaki, edo oraingo sistema hegemonikoak, badaki, horri buelta bat, edo nolabait manejatzen ez baldin bada, bere kontra egin dezakela edozein momentutan. Eta horregatik uste dut gaudela ataka horretan. Hori da nire irakurketa pertsonala. Bueno, Unaik esaten zuen, hitzetan edo ez dakit edo egoera edo zientifikoen presioarengatik edo ez dakit zergatik, baina gaia agendaren erdian kokatu da, ez? Bai, goian. Ez dakit, politika berdeak ez dira bakarrik ingurumenarekiko, ez? Nire departamentuarekiko datuzena, baizik eta erdian daude. Eta hori, ikuspuntu hori iruditzen zaitea importantea. Uste dut ez dela bakarrik hitzetan gelditzen, baizik eta badagoela ja begirada bat, ez? Eta hori importantea iruditzen zait. Eta egia esan, hori esaten dudan moduan, egia esan oso konplexua dela hazkunde ekonomikoa eta emisioak bereiztea. Nola edo ala esan duzu pandemiarekin jaisten zen, baina gero sektore ekonomikoak erreaktibatu zirenean berriz igo ziren. Eta hasiera batean esan dut, Nafarroan zegoera daukagun. Konsumo energetikoa batez ere da industria eta garraioak. Eta ia euneko 75. Eta horri buelta ematea oso zaila da. Eta horri buelta emateko ematen diezu buelta sistema orokorrari. Nik uste dut transizio horiek oso beharrezkoa direla, pentsa Nafarroan ze importantzia duen langabezian industria. Hitz potoloaz hitz egiten ari gara, ez? Eta nik uste dut sektore hauek zailenak direnak, eta transizioa egiteko behartuta daude, baina denbora behar dute. Ez dakit azkenean, bestela dena hankaz gora jarriko da. Nola edo ala, zuk esaten duzu, sistemaren erresilientzia ere, erresilientziarekin kokatzen du. Ez dakit horrengatik edo zergatik, baina buelta eman beharko diogu. Eta egia esan, hori, nik aipatu ditudan bi sektore hauek Euskal Herria mailan, ez da bakarrik Nafarroan, Gipuzkoa eta Bizkaian ere pisu handia daukatela, eta, bueno, zaila. Nire ustez, egia da ez da bai da hor dagoela, nik uste dut arazo handinetakoa momentuz batez ere hitzen aroan gaudela, ekintzak eta konpromezuak normalan dire nahiko, borondatearen araberako, hori haitz polita, alden neurrian joanen gara, egia da haitz zaila dela, bino
ez dakit, larrialdi egoera batean gaude. Gobernuek larrialdi egoera dela izendatu dute. Gero ikusi larrialdi sanitario edo ekonomikoa gertatu zenean, eta horren hartu ziren neurriak, eta aldaketa klimatikoari lotutako larrialdian hartzen ari diren neurriak haitzez lausoagoak eta epe luzeragokoak dira. Eta adibide baterako Itziarra aipatzen duzu, Nafarroan sektore garrantzitsuenetako bat edo zaienetako bat eraldatzeko dela garraioarena, eta oraintxe berrizten ari den plan energetikoan ez dire zehazten helburu jakinak Nafarroako garraio sektorean energia kontsumoa murrizten joateko edo behintzat erregai fosilen dependentzia aldatzen joateko. Dudi gabe sektore zaienetako bat izanen da industriarekin batera eraldatzeko. Baina eske esku hartzen hasten ez bagara eta onartzen du, zaila izaten aldela jakitean nondik hasi gaitezen, baina eske ez badugu planetan sartzen ere helburuak sektore zaila hauetan, hemendik eta 2030 urtera, hori energia dependentzia sektore honena murrizten joateko eta batez ere erregai fosilen murrizten joateko, zail eginen dugu antzinera, eta gero bertzealdea honitz aldaketa klimatikoaren legeak eta plan energetikoak berak komunitate energetikoei dagokiena eta atala hitzonak ditu, baina badira bertze batzuk ez ematen duena zaila denez, utziko dugu horra bertze gertatzen den, eta karo. Ezen zerbait erantzun, Ziar? Bai, ez, beste. Solasaldiarekin. Eraldaketa oso handia da, denek aipatu duzue eredu aldaketa, ez? Eredu aldaketa ezinbestekoa da. Eredu aldaketaz hitz egiten dugunean, eredu sozioekonomikoaz ari gara, ez da? Kapitalismoaz ari gara, kasu honetan gu bizi garen gizarteak, ez? Eredu sozioekonomiko kapitalista batean daudelako. Unai Pascualek esan du, ez dakigula zein izan daiteken eredua. Eskatu nahi dizuet ariketatxo bat. Jarri zaitezte, begiratzen, o zuen burua jarri 2040 urtean. Ze ikusten duzue hor? 2040 urtean. Ze ikusten duzue? Nerea. Saiatu 2 minutu baino gehiago ez ematen horri, Badakit galdera zaila indizue dela, baina saiatu. Realpolitik. Ez gustatuko leitzadaken eszenatokea bizik eta uste dana gertatu ahal izan daitekena bada. Europan ekonomia zirkularraz hasi izan hitz egiten, Europako Komisioak batzordea konturatu zenean jadanik Europa kinkalarrian egongo zela baliabideen eskasiarengatik. Eta orduan, edo berrera biltzen genituen, edo zerbait egiten geneuzkan baliabide gutxi horiekin, edo baliabiderik gabe gerituko ginean Europan aurrera egiteko. Orduan, berriro gertatuko da nik uste dut antzeko zerbait. Energi kontsumoa eta material kontsumoa murriztuko direla. Bai edo bai, ez dagolako hau beste modu batetan kuadratzerik. Eta hori objektiboak horrela da. Orduan, nik uste dut hemen, ere bai, energi kantitatea eta material kantitatearen kontsumoa murriztuko dela. Espero dut, eta hobe espero dut, planifikatuta izatea. Loreak esaten duen bezala, hau ordenatuta egotea. Ordenatuta ez baldin badago, beti bataz beste jetxiko da, baina bataz beste. Batzuk oraindik handituko dute, eta beste batzuk nahita ez murriztu behar izango dute, eta beren bizitza kalitatea ondoratuko delako, ez? Orduan nik hori ikusten dut, benetan, hemendik 20 urte baino gutxiagora, hemen eukiko dugun energi kontsumo eta materiale kontsumoa murriztuko dela. Baina espero dut hori politikatik modu ordenatuan planifikatuta eta gertatzea. Ez bakarrik teknologia berrietan, inbertsioak eta baizik eta nola lortu pizgarrien bidez, industrian eta mugikortasunean gutxiago mugitu beharko gara, adibidez. Txip aldaketa. Ez da orain nire beti konbustio kotxetik pasako naizela kotxe elektrikora betiko bizi modua mantentzeko. Ezinezkoa da. Ez dago hori mantentzerik kotxe elektrikoekin ere ez.
Ez dago baliabiderik, eta ez dago energi iturri berderik parke automobilistiko guzti hori elektrikoa izateko. Orduan, agintaritzatik, batez ere, Bruselan esango dute aizue, leku guztietan, energi kontsumoa eta material kontsumoa horren beste murriztu beharko da eta bete beharko dugu. Bat daukagu Nafarroan, parlamentuan, hau batez eta gobernuan, 2050erako Nafarroa garbia, zirkularra eta deskarbonizatua. Nik benetan diot, bide horretan egon behar garela, ez? Badago, bilatu behar dugu beste modu bat, esan dut hasieran, konsumitzeko eta produzitzeko eta konsumitzeko ereduak aldatu behar ditugula, beste modu batez kontsumitu behar dugu, gutxiago, bai kantitateari bagira, baina baita ere nolakortasunari erreferentzia eginez, ez? Badago mugitzeko beste modu bat, ez da, horretan erabat dago, ez? Hasiera batean esan dut hondakinetatik ondasun bihurtu behar ditugula. Hori argi daukago, hain arte hondakinak izan dira, hondakinak eta izan dira arazo bat, ez? Gaur egun edo bilatzen dugun bidea da lehengaiak bihurtzea. Eta hori, begirada hori oso importantea iruditzen zait, ekonomia linealetik, ekonomia zirkularrera, ez? Natura moduan, por cierto, ez? Ze natura berri zirkularra izan da. Badira adibidez, jabetatzatik, autoarekin esan duzu, ez da gauza fosiletik elektrikora pasatzea, ez? Badira beste modu bat mugitzeko, jabetatzatik erabiltzeagatik pagatzera, adibidez, hori oso importantea iruditzen zait, ez da propietatea, ez propietatetik kanpo, ez du behar bakoitzak bere kotxea berdin zait elektrikoa izatea edo ez, badira mugitzeko beste formula batzuk, elikatzeko ere beste modu bat izen bilatu behar dugu, ez? Nola edo ala, Nafarroan deitu diogu sardetik sardeskara, ez? De la granja a la mesa estrategia horren barruan, begirada hori barneratu behar dugu, gutako bakoitzak, baina administrazioak ere horretan bilatu behar du bide berriak, ez? Badago bizitzeko beste modu bat, eta modu horretan nik hasieran Unaik aipatzen zuen, hasieran oso interesgarria iruditu zait, erreflexio eraldatzeko modelu horretan noragoaz, ez? Eta naturarekiko, nola doala, naturarekiko harremana aldatu behar dugu, ez? Uste dut modelo honetan edo eredu honetan naturatik kanpo sentitu garedo, edo naturaren gainetik, eta oso importantea da berriz sartzea naturaren parte garela eta naturarekiko harremanetan horretan, ez, irtenbidea bilatu behar dela. Nik imaginatzen du hasteko gaur egun erabiltzen diren barne produktu gordina eta barkatu, aditzen da, eta antzeko indikatzaileak ez direla hainen erdigunean honen, ez, gure ekonomiaren erdigunean, eta bertzelako bizi ongi izateari eta gehiago begiratzen dioten indikatzaile batzuk izanen ditugu, adibidez, ez, gizartearen oparotasuna edo aztertzeko, imaginatzen dut baita ere 2040an agian individualismotik pixka gehiago aterako garela eta irtenbide kolektiboagoak bilatuko dituguna, ez? Partea... Ikuspegia onaia zer da hori, zer zaten nahi zera? Ezin izango dara, nola nahi ezin izango dara? Erran digu nola imaginatu nahiko genuke, ze imaginatuko, nik errandu duten gauza bat da, gizarte zibiletik behar dugun lehendabiziko gauza bat, behar duguna da etorkizun itxaropentsuak asmatzea. Agian gaur egun ez da posible, ez badugu amesten posible denik edo ez badugu
uste posible denik, seguru ez dugula lortuko. Osea, harriak edo pausoak bidean guk jarri behar ditugu. Ez badugu imaginatzen, etorkizun kolaboratiboago bat izanen dugula, irtenbide kolektiboagoetan oinarrita egonen dena, dudigabe ez dugula horrantza joanen. Ez garela horrantza joanen. Ez badugu pentsatzen beharko dugula autobus bat dena mugitzeko kotxe individuala beharrean ez dugu eginen autobus edo trenen alde. Orduan, agian nire irudi, imaginario eta zure ustez irreal bat bada, baina uste dut olako etorkizunak ere irudikatu behar ditugula, antzinera egin nahi badugu. Eta gaur egun ezagutzen dugunetik atera behar dugula. Guri oain falta zaiguna klima eta ekologia krisian gertatzen egun bezala da denbora, ez? Gero eta denbora mugatuagoa dakau, eta ni bintzat bai sartu nahiko nuke gai bat, badakidalako agian hemen zaudeten batzuk eta etxean dauden asko gai hori ateatzeko zai daudela, momentu honetan eztabaida gune askotan dago, ez? Lehen aipatu zute bi krisi gurutzatzen zaizkigula, klima krisia eta biodibertsitate krisia, ez? Eta, hemen instalazio berriztagarri makroekin jendea herrietan eta baiaretan eta bizkat aztoratuta eta ikaratuta dago, zer datorren, mendi gailurretara halako instalazio industrial handiak, eta ea horrek benetan konponduko duen ezer, zalantza bere bizikoa da, ez? Orduan, nik horri buruz galdetu nahi dizuet, Nafarroa erreferente bada eolikoen produkzioan, eta aspalditik gainera izan zen nik uste, eta intzindari bat, eta Gipuzkoa eta Bizkaiko baiarak kasik alakorik gabe geratu dira, orain arte, orain ematen du datorrela bultzada handi hori. Nola ikusten duzu gai hori? Nola uztartzen dira bi irtenbide izan barko luteketen bi horiek? Badakit bereziki zaila dela, baina horrekin hori behintzat sartu nahi nuen gure mailara gaur. Esan duzun bezala, Nafarroan garapen importantea egina dugu dagoeneko, gaur egun 1.400 megabatio instalatua ditugu energia eolikotik eta fotovoltaikotik datozenak, eta legegintzaldi honetan energia berriztagarrien 79 parkeren ingurumen azterketa egin ditugu. Erdira, 35 argi berdea eman zaie, eta horrek suposatzen du 1.400 megabatio potentzia emango dutela. Potentzia horrek azken 30 urtetan Nafarroan instalatutako potentzia osoaren berdina, eta beste 1.400 megabatio hori ezetza eman diegu ingurumen inpaktuaren azterketetan, Eta, nik uste dut erronka bat, Nafarroa hori 2040 urtean imaginatzen dugu Nafarroa horren subiranotasun energetikoa oso importantea da. Eta, guk egia esan elektrizidadetik momentu honetan 73% energia berriztagarrietatik datoz, eta legeak, klima aldaketari buruzko legeak dioenez, Kastejoneko zintralak kentzen ditugunean, lortzen ditugunean kentzen, edo nola da, Xabi? Eraldatzen, ez mugitzen, kentzen, ez? Pues ailegatuko gara 100%, ez? Energia elektrikoa erabat berdea izaten. Eta, hortxe gaude, eta importantea iruditzen zait. Hau da lehen komentatzen dilema horietako bat. Dilema bada. Eta nik esango nuke, Euskal Herria oso antropizatua den herri bada.
dena ikutu du. Mendiak ere ikututa daude. Isuri Atlantikoa ikusten dugun bezala, Gipuzkoan eta Bizkaian lurraren erabileraren eredua, mendiaren eredua jasanezina da. Hor daukagun eredu hori ez dauka zentzurik. Eta horri buelta eman behar zeu. 19. mendeko eredu bat, eta 21. mendean gaude, erronka berri batzuekin, eta horri ere buelta bat eman behar diogu. Gure nentorren A batetik nentorren Gorbeialdeatik onaino, eta nik esaten hon baino, hau Euskal Herriaren parte da, bai, beti flipatzen dut A batetik etortzen esenean, nola antropizatu dugun herri hau, ezakit nor egongo zan eta ze momentutan planifikatuko zan hau, baina oraindik hau beste planifikatzeko erronka bat, energia berriztagarriak, eta uste dut, eta hau Euskal Herritar bat bezala, zientzialari bat bezala, hemen behar dugu herri estrategia bat, hemen behar dugu herri akordio bat, behar dugu herri eztabaida bat. Eta hau ematen ez baldin bada, eta ez parlamentu batetan, edo ez orokorragoa izango den zerbait, eta hau ez baldin badugu bereganatzen eoliko gehiago beharko ditugula, baina nola, zergatik, edo fotovoltaiko gehiago beharko ditugu, bai, zergatik, nola konpentsatuko ditugun gertatuko diren galerak, ze galerak egongo dira, bai lurraren narriaduran, elikadura ereduan, arazo bat eduki dezakegu Araban ere bai, Araba ematen du dela territorio libre, ematen du Bizkaiatik etorriko dela kapital guztia, eta hori Araban horrela sentitzen da, Bizkaiatik datorrela kapital guztia hortik jasotzen direlako zergak eta enpresa handiak hor daudelako kokatuta, eta Araba da territorio ziux, eta konkistatuko dugu, eta hor jarriko ditugu ekonomia berdearen zuntza berriak, ez? Horrela ezin dira gauzak egin. Herri akordio bat behar da, eta eztabaidatu ze aukera, ze arrisku, eta badakigu gauza batzuk zailak izango dira, eta janme egin beharko ditugula, baino ahalik eta akats estrategiko gutxienak eginez. Ze planifikazio hau epeluzerako planifikazio bat izan behar da. Ez da hurrengo 10 urtetarako edo 20 urtetarako. Hor sortuko diren infrastrukturak edo azpiegiturak belaunaldi askotako inpaktua izango dute, edo positiboa edo negatiboa edo biak. Orduan hori ematen ez den bitartean, niretzat dilema hori ez dugu segurazki, ez da formula matematiko batetan, irtenbidea ez da matematikoa izango da demokratikoa. Eta gauza guztia bezala negoziatuak, baina benetan negoziatuak. Eta bestela, Loreak esan duen bezala, gizarteak ikusiko du hau inposatu egin dela, eta horrek kalte egingo dio danari. Bai, pixka bat berdin ez, nik uste dut badela dilema handi bat, eta hor behar dena lehen da plangintza bat, parte hartua dena, eztabaida baten ondorioa izanen dena, baina ez dune eztabaidatuko bakarrik ze energia instalazio eta non jarriko diren. Eztabaidatu beharko da ere zenbat eta zertarako, ze behar energetiko estali behar diren horrekin, norrenak, ahantzi gabe, gero eta jende gehiago dugula pobrezia energetikoan, eta justo pobrezia energetiko jasaten dutenak dira arazo gehien dituztenak ere autokonsumoa eta alako alternatibetara iristeko, azkenean bere gaitasun ekonomikoa mugatua dagoenez, ez dituzte bertze irtenbide hauek, orduan hori planifikatu behar da nola, mino zertarako, eta hor dudigabe sartuko da energia murrizketa bat, eta erabilera murrizketa bat, eta uste dut izan beharko dugula ere konstienteago hori zertarako eta nola erabiltzen dugu. Zerbait ekarri bat dima egute erregai fosilek da energia merkea izan dela eta non nahi dugu eta erabidugu modu batean ezkarenak konstiente eta eztabaida hone guztiak inen digu hori konturatzea ez dela hainen merkea, ez ekonomikoki ez sortzen dituen kalte guzti horiengatik, eta orduan modu arduratsu batean goazen, ez? Murriztera eta zentzu horretan esfortzu handia jartzera efizientzian,
ze aurre ikusten da ere, edo, bueno, adire kalkulo batzuk erratu dutena, efizientzia hobetuta, gaur egun garraioan eta galtzen den energia guzti hori, ongi erabiliko balitz, konsumoaren edo eskariaren 150% murrizketa izan genezakela gure bizimaia sobera aldatu gabez, bakarrik egiten dugun energiaren erabilera haitz inefizientea delako ez, horrekin kalkulatzen da murriztea genula bastante, baina gero hori, behar dugun bertzeuneko 50% hori, nola, non, zertarako eta denen artean, ez, hori gero Euskal Autonomia Erkidegoa, hitzez eremu den joagoa eta antropizatua bada, baina eskera berean orain arte sortzen duen energia berriztagarriko pura hitzez txikiagoa da, eta horren sortzen direnik hemen eztabaida guzti hori ez suposatzen hori Nafarroak eman behar duela Euskal Autonomia Erkidegoak ematen ez duena, ez, eta zentzurretan hori eztabaida hori ere behar da, ez izatea bakarrik Araba territorio ziuksa, baina Nafarroako hainbat zonalde ere bai, ez, eta hori nazio ikuspegiko eztabaida bat behar dela, eta gero ikusi hori sortzen diren kalte horiek ere, ze gizakiak egiten duen edozein aktibitate baditu bere kalteak eta kaltetuak, orduan, kalte eta kaltetu horiek nola, nola kudeatuko den hori, edo nola emanen zaion buelta horreri. Zabakarrik, lehenengoa, subirotasun energetikoa nahi dugu eta behar dugu, ez? Hori argi daukago. Eta gure territorio antropizatu honetan, adibidez, klima aldaketari buruzko gure legean, Nafarroako legean, jasota dugu lehentasuna, hain zuzen ere, hiri lurzoruetan eta lurzoru urbanizagarrietan fotovoltaikak edatzea diela, ez? Eta pentsa, Nafarroan 27.000 hektarea, 27.000 hektarea kontabilizatuta daukagu lurzoru urbanoak eta urbanogarrietan. Hor badaukagu espazioa sortzeko, adibidez, hasiera batean aipatu dudana, Nafarroako ubidean, ez? Momentuz, piloto batean gaude, 9 kilometro eguzki panelekin estaltzeko, eta, pentsa, kanalak, 70 kilometro dituela atari zabalean, airean, ez? Eta 9 kilometro estaltzearekin, ia 30 gigabatio ordukoa lortuko genuke, 9 kilometroarekin. Horrekin, tarte horrekin, bakarrik, Nafarroako gobernuko eraikinen erdia baino gehiago, 152 hornituko da proiektu honekin, eta ikastetxe eta osasun zentroak barne. Importantea iruditzen zait, bi gauzengatik, ez? Alde batetik energia, sortutako energia berdea izateaz gain, publikoa ere izango da, hori ere iruditzen zait oso importantea, publikotasuna, eta esan dudan moduan, Nafarroan gure energiaren jabe izango garen inean. Eta hori, komentatu nahi nuen, ez? Hildo horretatik, badago asmatzeko nun, 27.000 hektarea bakarrik lurzoru urbanoan eta urbanizagarrietan. Bai, eta, justu eginen eztabaidaren pil-pilean, baina bukatu egin beharko dugu, ez? Pasatu geha ordu terditik, nik bai bukatu aurretik eman nahi nizueke bintzat galdera bat egiteko aukera honea etorri zareten entzutera, eta pazientzia hondiz horregon zaretenei, galdera bat bintzat edo, egin dezazuen. Martxelo, ez dakizu balio dezun, baina, baina, bai. Arratsaldeon, galdera bat Itziar Gomez konsillerari eta beste uneiri. Horrentxe aipatu zuen, itzpidea jarri dazu, hauteskunde datoz Nafarroan, zuen alderdiariko da prestatuta izango du ja programa. Enpresa publikoaren aldekoa zara?
enpresa publikoaren aldekoa ez bakarrik ubidearen kudeaketan, baizik eta orokorrean. Nafarroak badu tradizio bat hasieran okerrez balin bano, enpresa publikoak edo sodenak edo olako erakunde batek. Legeak, barkatu, Martzelo, bai, erantzuten dizut, legeak, aldaketa klimari buruzko legeak jasotzen du Atena, Agencia Transizio Energetikorako agentzia. Eta horren barruan, ez da enpresa publikoa EHN moduan, ez? Baina funtzio barruetan daude gauza horiek, ez? Energia publikoa sortzeko bultzada, autokonsumoak, komunitate energetikoak, eta hori... Hori nahiz enpresa, ez komunitate energetikoak nahiz enpresa, Nafarroko gobernuan berak... Ez da, soziedade publikoa da Atena, hori sortuta... Ekoiztu, saldu... Hori ja sortuta dago legearen barruan. Orain garatzeko dago lege propio batean, ez? Baina hori onartuta dago nola edoala parlamentuan hau batez. Unairentzat lehen aipatu zu, gainetik gizarte eredu eta ekonomia eredu batzu bado dela interesgarriak guretzat hirugarren mundua deitzen den hortan. Orduan, zehaztu ezakizu pixkat zer eredu izan litezken edo? Bueno, beste balore batzuetan oinarritutako gizarremanak badirelako. Luze hitzein dezakegu, joan gaitezke Afrikara, joan gaitezke Hego Ameriketara, eta badira, igual hasiko nintzateke. Munduaren ikuspegi ezberdina daude, bai? Gurea da, gure erlijio, historikoa, kultura, Greziatik, eta bar, daukagu molde bat, mundua ikusteko molde bat. Beste herrialde batzuetan, eta herrialde indigenetatik hasita, eta baino ere romantizatu gabe, badaude beste mundua ulertzeko parametro batzuk. Eta orduan giza harremanak eta naturarekiko harreman beste batzuk oinarrizkoak direnak. Eta hau ez da pelikula bat, hau ez da dokumental arraro bat, hori da errealitatea. Baina guk ez ditugu ezagutzen, edo ez ditugu ezagutu nahi. Horietatik ateratzen dira hainbat aukera giza harreman gure oso ezberdina diren eta modu harreman kapitalistatik kanpo dauden ekoizpen eta kontsumo beste eredu batzuk. Hau asko ikusten da lehenengo sektorean. Osa, nekazaritza, beste herrialde batzutako nekazaritza sistemak eta badago nekazaritza intensiboa, hemen bezala, eta dago Monsanto eta daude guzti horiek. Baina badira ere, beste ekoizteko, elikatzeko, kontsumitzeko, partekatzeko lana, hemengoaren oso ezberdinak direnak. Agian hemen izan genituen bere garaian eta galdu izan ditugu, eta nik uste horietako asko hobeto ezagutu beharko genituzke, hemen guk daukagu kooperatibismoaren ideia, ez? Bueno, han kooperatibismoa beste modu batera egiten da, baina kooperatibak ere badira, hainbat eta hainbat, igual legalki ez rekonozituta hemen dauzkaguna bezalakoak, baina beste batzuk badaude. Non mozkina sortzearen helburua ez da existitzen. Existitzen dana da, giza taldearen ongizatea bermatzea eta bere baliabidekiko jasangarritasun bat bermatzea. Eta hori lehenengo sektorean oraindik asko ematen da. Orain kinkalarrian dago eta ez dakit ez da nola mantentzen den leku askotan, baina badira horrelako esperientzia asko. Eta uste dut horretatik ulertu behar dugula bizitza ulertzeko eta naturarekiko errespetu hori eta beste reprozitate batzuk ere badirela, eta areago jongo naiz. Eta uste da gure kultura eta gure erlijioaren ikuspegi batengatik oso arraro egiten zaiguna. Herrialde askotan, edo komunitate askotan, baino asko, hau ez da anekdotikoa, naturari agentzia ematen diote. Eta agentzia esan nahi du, natura badaukala, bere ikuspuntutik, natura badaukala ahalmena gauzak egiteko, eskatzeko, izateko, eta beraiek hori errespetatzeko. Parekatzen direla natura eta gizakia parekatuta daudela. Baina hau da filosofia bat, hau da mundua ikusteko beste modu bat. Eta hortik hasita,
funtsa horretatik hasita, orduan giza harreman asko eta harreman ekonomiko asko ezberdinak dira. Orduan, claro, hori importantzea, agian ezin da importatu horrela zuzenean, baina jakin behar dugula hori existitzen dela, existitu dela milaka urteetan, eta halako ezagutzatik eta errespetuzko harremanetatik asko ikasi behar dugula, gure eurozentrismo edo ez dakit nola deitu, gure munduaren ikuspegia esateko, hau ez da bakarra, eta ez da zergatik dominantea izan behar beti. Eta nola elikatu ikuspegi horietatik, guk gure kontraesanak ere dauzkagula sinisteko. Ze bestela ez dugu ikusten arazorik daukagunik. Bakarrik bizi gara gure oso ikuspegi ertsi honetan, ertsi honetatik bilatzen ditugu irtenbideak. Agian irtenbideak ere bilatzeko beste ikuspegi batzuk behar ditugu. Pixkat abstraktua izan daiteke, baina hori da, humiltasun bat behar dugula, eta beste herrialde, beste kulturekiko oso errespetu gutxi izan dugula, oso kolonialistak izan garela gure zientzia, eta zientzialaren ez, baina gure zientzia dominantea, gure ezagutza mota dominantea esportatu dugu eta inposatu dugu, eta horrek kalte bat ere sortu du. Eta lehen esan dut, zientziatik ere humila garela, konturatzen gara gauza asko ez ditugula ezagutzen, baina beste ezagutza jakintza batzuk behar direla, oraindik guk ulertzen ez ditugun gauzei erantzuna emateko. Eta hori zientziatik jadanik humiltasun hori bereganatzen ari gara eta saiatzen ari gara beste jakintza mota batzuekin harremanetan jartzen. Badakigulako bestela ez ditugula behar ditugun ez dakit nola esan, ulermen batzuk ez ditugula lortuko. Eta hori bezala, zientziatik egiten dugun bezala, nik uste ekonomia ereduetatik, kulturatik, eta hori ere egin behar dugula, pixkat ireki beste mundu horietara eta bereengatik asko ikasi. Oso ez jakintsuak gara gutxienez Europan, bizitza eta eredu horiekiko. Bueno, ja gaude hori, pixkat denboraz kanpo eta bar, egia esan, etxetik ere jendea jarraitzen nahi da, eta galdera desente bidaldu dituzte. Nik bat aukeratzekotan lehenengo egoal sartu dana Itziar Gomezi desente galdera indizkiote etxetik. Horietako batek egin... Korreora bialtzeko. Adibidez, erdiz bizirik erabiltzaileak planteatzen dio nola dan posible Natura 2000 eremuan Baztango bazkaleko ekologikoan bertako biodibertsitatea kaltetuko duen meategi proiektuaren tramitea abiatzea. Badaude beste batzuk, hori zerbait komentatuko zenuke Itziar edo horri buruz edo? Espedientea departamentura llegatzen denean, oraindik ez da llegatu, teknikariek aztertuko dute prozedura garantista barruan, ez? Bale, eta ez dakite horre publikotik beste galdera bat, edo ja bagoaz, ez? Ja pasatu geha denboraz, gonbidatuak ere ja asko luzarazi ditugu, nik uste ja juteko garaia dugula. Mila esker, benetan, egin duzuen azalpenengatik, etorri izanagatik, mila esker horre zerita egon zareten hoi entzuten, eta mila esker ere etxetik jarraitu gaitu zuen hoi. Jarraituko dugu hizketan gai honi buruz noski, beste gai batzuei buruz ere foroan, eta laizter arte.